Xabi Arreta naiz da baterixe jotzet. Ni Tomas Lizarazu naiz eta kantau eta gitarri jotzet. Ni Jontxu naiz da bajo jotzet. Ni Ruben da gitarri jotzet. Da ni Itziar naiz da teklistie. Pianuk eta sintetizadorik. Oreka Egirari dira Labana jardunak beraien utxuneak beten Uztarri, grabaketan, bai. Disku burun aspaldiki, abuztutiko hazinen disku burun gauken nola konposatzen da pentsatzen diskun kantuk nola izango ziren da nola etzien da ordundi pixket konposatzen da ensaiatzen da hola. Eman ginen zen, kontzertu batzuk, kontzentzu belego batzutetik, maketa lehiaketan haitu zebela publikun zarixe jaso genula gaza, eta biru kontzertu eman ginen zen, hola baino etzan ez, holako, olato, zea izen, txiprizkine gixo izan zen, olatu baino, hola, bai. Bai, azken askotan emateu gero irratixeto entrevistata holako lekutan da saltzezean inez, holako olato baten bezala zaudela, baina gero, perrearia beste atizeta, askotan. Bai, olatu izen zen txapelketi beha eharra, da ero finala jotzie zean kafe antzogixen kristona izen zen, kriston esperientzixe. Eta, baki entrevistatan da egote ratixen da zea eta ondo, baina era azkenin geure lanak geukin berdeu, da geu lotu ere jo kontziertu eta hortan nahi buru belarri. Azkenin kontziertu lotzen lan handina hori txiz, eta konpozau da diskoetatzi hori erresa izatea, azkenin hori paute lortu jezu, baina kontziertuk, ez? Azkenin horiek... Horapioa ez denetan zuetena maitu egin da. Autogestizioa baino oso irana. Promoizurek egeu aldeun morun, bakutze dauen denborin arabera, moldatzea, bate egoela azte batin denbora iso gauze bateako, besteako, da danon hartin jarrutzeko. Horra baino eixo, azpegarrixe. Azkenin izatea bati hotzein, besti hotzein, diseinuek, kartelak, etxeia ze. Bai, hori musikin alde zatarra. Bai, zatarrena. Du azkenin hemen lokalea etorri jotzen da, konposatzen da, goza hori dugu, baina beste lan hoxe ez dian jarra. Bai, azkenin taldeko musikue, taldeko managerra, taldeko promozizu jeuna, euneko dana zuen berdezu, orduan dut egit. Batzuten, suposatzen musiki jo berdura eta beste gauza oseanak beste pertsona batzuen berro joela, baina gure kasun, dana gugi berdegu da, orduan. Bai. Momentun nahi dugu aurkezpenin zentrau, diskuna aurkezpenin, eta kontzertu ehar bat nahi dugu preparau ordureko, eta behin kontzertu hori pasaute orduan hasiko ea pixket, hori, ja zuzeneko lotzen, gaiz. Erronka ez dakit, aldeuna, intentauko dugu moitzikuk, gure esku dauna, da, ze kontzertu hartu zen. Gogo izan, kontzertu mateo, azkenin hori da, eharrena ez. Ez da idezaten publiku zein izoza, baina nik imaginago nuke bat eman musiki gustatzakona behintzet. Otiute ez daun pertsona bati hain errex sartza etzagun musikia izen laikela, baina bestalde musiki gustatzakonak apreziau laikena. Haiez, kuriosu da, azkena honitzenin zean, atraskun begoinain, esan zuen, zei holaxe, porque guri guztatez azkun kantuke etxeke usteak. Hori kristona da, joe, pertsona heldu batek ezatie, ostrak gustatzen ize, porque zeatek gazte talde bat, kantu bat dana ez, baina kantu bat gurire gusta ezaguna eke ustena. Nik kriston poza eman zean hori ezari, porque... Nik pop rockan barrun sartu hon. Bai. Moderno egon zizket, baina pop rockan barrun. Azkenin referentziseke ez daukegu ezate bateako... Asko ni ustez ez. Disko hau oso bariadu da. Bai. Kanto estilo asko ikutzen ju. Hortia dator bat diskun izena ez, sinergia potentzia hoik egala elkar da, ni uste talde honetan asko pasatzeala. Bakoitzea hoke bere rekorridue, bere referentzisek, bere... Bateze konposatzeagun, batematik idea bat okartzeu, da aztezea idea hortati, baina azkenin dano parte. Zazuz, igual zeure ustez bire bana ez eman, baina taldeko ez datezatez baina zatizteo probatzen amendik. Da orduan ja, azkenin bagutze kanto o influentzixe burun dauzke, Bost kanto haxetati hor dien, netzat ona salto ondixezeo. Salto ondixezeo, bai komposatzeko eran.
bai kantu estruktureran, danik, nola... Ustea gaina bauela, identidade disko honek. Bai, Hartu bai, degela bai, disko hau. bai. Azkenin, ona auki genuna izen zen, lehenengo EP horrek erten arte ginela, zenba denbora izan, urte terdio lokalen konposatzen, da orduan hor, claro, asko ezautu ginen elkar, porque leheno biztaz ezautzen ginen hola, ez dugu genuen harreman hau, da lanin ondo funtziona du, aldo hortatik gen. Da geuke asko ikisi, ez? Sobre todo Rubenek esan duna, estrukturak eta eraikitzeako orduan, askoz garbixo dugu egola, ez gara horren beste igual liatzen, bueno, anarek piztu bete matezko, baina... Bai, kantu bat akartzeko. Baina, ja, geure hartine komposatzeko erie ikixin deula irutzezatola. Dudeite. Bai, nik uste aurreko epie izen zala, da ordune nik uste ala definitzen denula. Egin genuen urte terdiko lan bat lokal barrun sartute artetzeke, da gero genuen epie grabau da kale harten kontzertu ematea. Epe hori izen zen garaiari erretatu atetatzea. Ordura arte, a ber nun gauden, porque eske askotan sartzezea lokalin konposatzen aztezea da ez da izu ez da nuntzauden, kantu eke jozu, baino ez da ezerre definitute. Ordunari izen zen erretatua, jendi erakuste gore erretatua ordun ekena ginena da, hau geixo izan da, ja diskoa di. Ja, bazaki hau zer gaiuken, oze ekena gaituen, hor zer zaudon esko hartin zindan gure potentziala alde honak eta alde txarrak, eta guazen disko atekia, eta guazen disko koherente atekia, aziratik bukaera. Oso gusta hori. Gero burun gaukenuna lortu deula ustendik eta hori oso importanteala eta oso guztatu dela eta prozesue eharra izatea disfrutatzea. Da uste ziero disfrutatu deula danok, grabatze prozesue, komposatze prozesue, eta hori baina niretzako borobile, ja izango zan, hori da, honik horri ematexot, baina garrantzixe, hola, zuke esatezun borobiltasun hori, oza, geuretzako bai izen da, baina hain falta da beste aldia, azkenin zertako itxezu bestela, ez, jendi eskintzeko. Sentitzen